denok elkartzen garenean, hitz egingo dugu. Denborazkoak, enean. Haupa, zer moduz? Gertaerak denboran kokatzen ikasiko duzu gaur. Izugarri gustatzen zait lagunekin egotea. Lagunak etxera etortzen direnean, kafea eskaintzen diet. Zuk ere edateko zerbait eskaintzen diezu? Kaixo, Ainhoa, dena prest? Bai, dena prest dut, egon lasai. Badakizu, zuek etortzea asko gustatzen zait. Etortzen zaretenean, afari goxoa prestatuko dizuet. Ederki, denok elkartzen garenean hitz egingo dugu, horri buruz. Gero arte. Gertaerak aldi berean edo batera gertatu ahal dira. Eta orduan, enean menderagailua jarriko diogu aditzari. Adibidez, lehen lagunak iritsi dira eta lehen kafea eskaini diet. Beraz, lehen lagunak iritsi direnean kafea eskaini diet. Hemen beste adibide bat. Gero lagunak etxetik joango dira. Eta gero etxe guztia jaso beharko dut. Beraz, gero lagunak etxetik joaten direnean etxe guztia jaso beharko dut. Eta ezezkoa bada, mendeko esaldia ezezkoa denean, ez partikula aditzaren aurretik jarriko dugu, edo aditz nagusiaren eta aditz laguntzailearen artean. Ikusi, lagunak ez direnean garaiz etortzen, urduri jartzen naiz. Edo, normalean lagunak etortzen ez direnean, lasai-lasai egoten naiz balkoian irakurtzen. Gertaerak ordenatzen ari garenean amaituta dauden gertaerei buruz hitz egin zakegu. Honela osatuko dugu esaldia. Partizipioa eta aditz laguntzailea enean menderagailuarekin. Adibidez, lehen lagunak iritsi direnean kafe bat eskaini diet. Edo gaur goizean lanera heldu naizenean fitxatu egin dut. Ez partikula erantsi behar badugu, bi aditzen artean jarriko dugu. Adibidez, lehen lagunak iritsi ez direnean urduri jarri naiz. Edo gaur goizean lanean ikusi ez zaitudanean triste jarri naiz. Gero, gertatuko denari buruz hitz egin nahi badugu, ten edo zen marka erantsiko diogu aditz nagusiari. Honela, gero lagunak etxetik joaten direnean etxe guztia garbitu beharko dut. Edo lana bukatzen dudanean deituko dizut. Eta egitura hori bera erabiliko dugu eguneroko edo ohiturazko ekintzak direnean. Normalean, lagunak etxera etortzen direnean kafea eskaintzen diet. Zuek etortzen zaretenean afari goxoak prestatzen dizkizuet. Noiz jartzen dugu enean eta noiz nean? Kontsonantez bukatzen direnekin, u eta i amaiera dutenekin eta a bukaera duten izan aditzekin, enean erabiliko dugu. Gara, garenean. Eta bukaera hauekin, o, e, ene, gu eta zu, nean jarriko dugu. Dugu, dugunean. Gogoratu, amaierako hizkia te bada, da bihurtzen da, eta nean erantsiko diogu. Zait, zaidanean. Lotu denborazko erreferentzia eta esaldia. Lehen lagunak iritsi direnean, kafea eskaini diet. Gero
Gero, lagunak etxetik joaten direnean, etxe guztia jaso beharko dut. Normalean lagunak etxera etortzen direnean, kafea eskaintzen diet. Bete hutsunea. Mendira joaten garenean, makilak erabiltzen ditugu. Zuek etortzen zaretenean, afari goxoak egiten dizkizuet. Gertaerak denboran ordenatzeko, enean. Amaitutako ekintzak ordenatzeko. Geroaldiko eta ohiturazko ekintzak ordenatzeko. Enean ala nean. Gero arte, ondo ibili.